Kaixo lagunak, zer moduz, ondo espero. Ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak zuzenean, kazetaguneatik YouTubeko kanalean antolatzen dituen hitzaldietara. Gogoratu astero zeuen pantailetara heltzen galela, beti ere teknologia zerikusia duten gai desberdinen inguruan berbetan. Beraz, eskerrik asko bertan egoteagatik, kazetagunea osotzen dugun lan taldearen partetik. Ta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Pantailan ikusten duzuen moduan, zure gailuaren biltegiratzea kudeatzen ikastea. Hoize gaurko gure gaia. Beraz, hurrengo ordu erdian batera egongo gara, gure gailuen biltegiratzearen inguruan hitz egiten. Beraz, eskerrik asko bertan egoteagatik eta ekin diezaiogun. Izan ere gogoratu gaur egun, bai zeuen tablet edo mugikorrak egunero erabiltzen dituzuela. Argazki, mezu, WhatsApp, bideo, eta gauza da pizkanaka zeuen gailuen biltegiratzea bete egiten duzuela. Eta gauza da zeuen mobilen edo mugikorren biltegia betetzen baduzue, mobila astiroago funtzionatuko dauela. Beraz, gaurkoan aholku batzuk emango dizkizuegu zeuen biltegiratzea ondo izan dezazuen. Beraz, mugikorrean lekurik ez eskerrik asko. Hala ere, gogoratu eta hasi baino lehen eta normalean nik egiten dudan moduan datu batzuk emango dizkizuet. Bitxikeriak hain zuzen ere. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, bataz beste erabiltzaile batek egunean, hau da, egunean 150 alditan ikuskatzen edo begiratzen du bere mugikorra, bere gailua. 150 alditan egunean. Egunean bebai, 4,8 ordu erabili zituzten. Hau da, 2023ko estadistikek dioten moduan. Hau da, egunean geure mugikorra 4,8 ordutan erabiltzen dugu. 250 milioi aplikazio deskarga baino gehiago egin ziren. Gogoratu, gero eta aplikazio gehiago deskargatu edo instalatu biltegia bete egingo dugu. Baina gogoratu, 250 milioi deskarga. Egunean, 2.650 milioi e-mail edo mezu elektroniko bidaltzen ditugu. Hau da, bidali eta jaso asko dira. Eta WhatsAppari dagokionez, minutu batean, 38 milioi WhatsApp bidali edo jaso egiten dira bebai. Ikusten duzuen moduan, bidali eta jasotzen den informazioa izugarria da. Eta gauza da, guzti horrek zeuen mugikorren biltegiratzea bete egiten duela pizkanaka. Beraz, hurrengo ordu erdian, hau ekiditzeko, hau da, aholku batzuk emango dizkizuet, izan ere, gero eta mezu gehiago jaso, gero eta WhatsApp gehiago jaso, gero eta aplikazio gehiago instalatu, gogoratu, zeuen mugikorren barruko memoria, RAM memoria eta baldin baduzue, hau da, micro SD txartel memoria ere beteko joango zarie pizkanaka. Hala ere gogoratu eta momentu baten zeuen mugikorren barruko memoria ikuskatu nahi baduzue, gogoratu ajustes atalean, hau da, ezarpenen atalean barruan badekozue biltegiratze edo almacenamiento dalakoa. Eta bertan, alde batetik baduzue barne memoria eta baita ere tarjeta SD dalako memoria. Beraz, ikuskatu nahi baduzue, momentu baten ere egin dezakezue. Baita ere, zeuen mugikorren RAM memoria. Hala ere, honi buruz geroago hitz egingo dugu. Aholkuak. Aholku
nahiko basikoak eta edonork egin edo konfigura edo eroan ditzaken aholku oso errazak dira. Hala ere, aholku hauek ondorengo minutuetan banan ikusiko ditugu. Hasteko, aplikazioak. Gogoratu, egunak pasa ahala, zeuen Google Play edo Play Store dala medio, zeuen mugikorretan aplikazio asko eta asko instalatzen dituzuela. Hau da, bankuetako aplikazioak, geure oinak edo geure kilometroak kontrolateko aplikazioak, telebista ikusteko aplikazioak, gauza da aplikazio hauek ere askotan kudeatu egin behar dituzuela. Hau egiteko gauza desberdinak egin ditzakezuez. Izan ere, aplikazio asko eta asko zeuek nahita instalatu dituzue, baina beste batzuk telefonoan zetozen. Hau da, telefonoa erosi zenutenean aplikazioiek hor bazetozen. Beraz, alde batetik zeuek instalatutako aplikazioak eta bestetik telefonoan zeuden aplikazioak. Gauza da, bertara sartzeko onena sartu zaitezte zeuen mugikorren ezarpenak edo ajustes dalako aplikazioan eta bertan bilatu ezazue aplikaciones, gestionar aplikaciones. Bertan bi aukera topatuko dituzue. Alde batetik, normal etorten dara nik adibidez hor euskeraz jarri dizuet. Desgaitu dalako kontzeptua, desgaitu. Gauza da, aplikazioa telefonoan fabrikatik instalata bazetorren, zeuek normalean ezin izango duzue aplikazio hori desinstalatu. Orduan, zer egingo duzue? Desgaitu dalakoa. Erdaraz normalean zer etorten da? Desaktibar dalakoa. Desaktibar ipinten baduzue, gauza da hori aplikazioa fabrikatik instalata zetorrela. Beraz, desaktibar edo aplikazioa desgaitu. Baina, gauza da aplikazio hori telefonotik kendu nahi baduzue eta aukera ematen badizue, desgaitu beharrean zein izango da kontzeptua? Desinstalar. Normalean, desinstalar zeuek instalatu duzuelako. Beraz, aplikazioa ez baduzue erabilten, ajustes, aplikaciones eta desinstalar dalako kontzeptua. Horri eman iezaiozue eta aplikazioa telefonotik desagertu egingo da. RAL memoria gehiago izan dezazuen. Ondoren, gauza da, egunak pasa ahala, asteak, aplikazioak beti ere eguneratu egiten direzela. Hau da, aplikazio gehienak eguneratu egiten dira. Eta askotan, beti egoten gara eguneratu, aktualizar. Eta gauza da, aplikazioiek eguneratu egiten direnean, memoria gehiago kontsumiten dutela. Beraz, geure miltegia toperaino hasten egongo da. Gauza da, erabiltzen ez dituzuen aplikazio hoiei dagokionez, sartu zaitezte aplikazio horren barruan, hau da, Play Store, ezarpenak ajustes, eta horko pantailan ikusten duzun moduan urrengoa topatuko duzue. Eguneratu aplikazioa automatikoa, hau da, aktualizar aplikaciones automáticamente, ikono horri sakatu eta jarri iezaiozue ez eguneratu automatikoki. Izan ere, automatikoki eguneratzen badira, zeuek ezer egin gabe eguneratu egingo dira. Eta orduan, biltegi gehiago hartuko da. Zein da gure helburua? Aplikazioa eguneratu behar badut, nik zuzenean aplikazioa topatu eta aktualizar eto eguneratu. Beraz gogoratu, aktualizar edo actualizaciones automáticas horko aukera topatu eta aukera sakatu, no actualizar automáticamente. Katxea, gogoratu berai batzuetan ere katxea edo zaborra, hau da residual dalakoa ere, zeuek ezagutu bat duzuela. Beraz, bebai, ajustes aplikaciones,
banan aplikazioan sakatu eta hor topatuko duzue limpiar katxe, eliminar katxe edo garbitu katxea dalako aukera. Izan ere, honi esker, aplikazioa katxea ezagutuko duzue eta biltegia pizkat, baina pizkat ustuko duzue, beraz gogoratu ere, aplikazio askotan ere katxea garbitu behar duzuela. Pizkanaka aurrenuz jarraituz eta momentuz aplikazioekin bukatu dugu. Beraz, gogoratu, alde batetik aplikazioa desaktibatu ez badugu erabiltzen, aplikazioa desinstalatu ez badugu nahi, edo aplikazioen katxea edo zaborra, residuak dalakoak garbitu. Baina aurrenuz jarraituz, lainoa. Hau da, la nube dalako kontzeptu zabala. Gogoratu, zeuen mugikorretan artxibo, dokumentu, argazki asko badauzkazue, zeuen mugikorretatik kendu eta lainoan sartu, hau da, lainora igo, gogoratu laino asko dauzkazuela, Dropbox, Google Drive, OneDrive, iCloud, askotan laino asko dauz. Normalean Android gailua badeko zue, Google Drive sartzeko aukera duzue, baina baita ere iCloud, iPhonea erabiltzen baduzue, baina gogoratu asko dauzesla, Dropbox edo OneDrive. Beraz gogoratu, zeuen mugikorretan fitxategi asko badauzkazue, lainora igo. Eta gogoratu, lainora igotzen ez badako izue, eto zaitezte zeuen kafe eta gunera hurbilena eta lagunduko zaituztegu prozesua burutzen. Fitxategiak ezabatu, lainoarekin bukatuta gero, gogoratu zeuen mugikorretan fitxategi asko eta asko dauzkazuela. Nik adibide bat jartzearen download edo deskargat fitxategia dalakoa. Gogoratu askotan, adibide bat ipantearen zeuen korreo elektronikoetara fitxategi artxibo asko bidaltzen dizkizuetela eta zuek deskargar. Gogoratu, fitxategi hauek zeuen mugikorretan gelditu egiten direzela. Eta horretarako, zeuen mugikorra edo zeuen tableta hartu, bilatu, normalean etorten da files dalako karpeta, mis archivos, mis documentos, eta hor badeko zuez karpeta asko. Bertan gogoratu, topatu, download karpeta, deskargaz, sartu zaitezte eta badazpada begiratu zer daukazuen, izan ere bertan gauza asko gelditzen baitira. Horiek ere, erabiltzen ez baituzue, ezabatu. Eta gogoratu zeuen galerian, zeuen albunetan, argazkiak, erabiliko ez dituzuen argazkiak, kendu. Azken finean, biltegia hor egongo baita. Beraz gogoratu, galeria eta noizbenka garbikita egin. Azken finean, argazki eta bideoak ezabatzea baino ez da. Ondoren, ezabatu eskutuko fitxategiak, hau da, artxibos okultos dalakoa. Izan ere, artxibo asko eta asko hor nunbait gelditzen dira. Adibide bat ipintearren, zeuen files karpetara basoazte, hau da, mis documentos, mis archivos, hau da, betiko karpeta horian, bertan bilatu WhatsApp dalakoa. Hau da, WhatsApp, egunero erabiltzen duzuen WhatsApp aplikazioa, bertan WhatsAppa zabaldu eta hor nunbait badau media dalako karpeta. Eta media dalako karpeta horretan send karpeta topatuko duzu, hau da, send, bidali, hau da, send. Bertan zer dekozue zeuek, zeuen WhatsApp dala medio, bidali dituzuen argazki, fitxategi, bideo eta artxibo guztiak. Normalean nik jendeagaz, kafeta una etorten danean, karpetan honetara sartzen gara, eta bertan dauka material guztia ezagutu egiten dugu. Izan ere, batxutan, prozesu hau egin dugu eta askotan bertan send dalako karpeta horretan 2, 3, 4 edo 5 giga topatu dugu. Argazki, bideo, fitxategi eta informazio pilo bategaz. Ikuskatu ezazue, tasteatu eta begiratu zeuen
send karpetan zer dekozuen. Azkenean garbiketa pizkat egiteko. Bertan hor adibide moduan jarri dizuet files fitxategiak, internal storage, normalen ingelesez etortzen da, barne memoria, WhatsApp, media eta bertan send karpeta. Joan zaitezte pausuz pausu eta ikuskatu bertan zer dekozuen. Izan ere askotan hor gauza asko gelditu egiten dira. Oin delan pila bat urtetako gauza asko gordeta. Eta azken finean pilatu egiten dira. Ondoren, WhatsAppak izan ere, gogoratu WhatsApp, nik WhatsAppa adibide moduan hartu dut. Baina gauza da WhatsAppen informazio asko gelditu egiten dela hor geldi. WhatsApp, deskarga automatikoak. Hartu WhatsAppa eta zaitu zaitezte hori goiko partean 3 puntutxuetan ezarpenak edo ajustes atalan. Hor, datu eta biltegi, datos y almacenamiento. Eta bertan deskarga automatikoak topatu. Izan ere gauza da, deskarga automatikoak sakatuta baduzue, zeuen mugikorretan jasotzen duzuen edozein bideo eta argazki zuzenean hor gordeko dau. Ez egin barik, nik adibidez aukera hau desaktibatuta dekot. Eta niri WhatsAppa heltzen zaizkidan fitxategiak hor pantailan ikusi eta kito. Baina ez zaizkit neure mugikorren memorian gordeta gelditzen. Beraz gogoratu WhatsApp ezarpenak, datu eta biltegia eta begiratu ber deskarga automatikoak nola daukazuen jarri da, konfigurazioa. Izan ere, zeuen mugikorrera bidaltzen dizuten edo zer gauza bertan gordeta geldituko baita. Gomendioak, sare sozialak, Facebook, Twitter, Instagram erabiltzen duzue, zeuen mugikorretan aplikazio hauek instalatuta dauzkazua, gogoratu. Facebookek adibidez memoria asko behar da, ze imaginatu Facebookek zenbateraino dekozan informazio, argazki, bideo. Azkenean Facebooken muruan gauza asko dauzkagu. Jendeak, biltegia toperaino dekonean eta igual justo bilten danean, Facebook Lite dalako aplikazioak erabiltzen ditu. Facebooken gauza berbera egingo duzue, baina light bertsioak dira. Biltegi gehiago erabiliko dute, baina aplikazioa berdin erabiliko duzue. Beraz, adibidez, Facebook aplikazioa erabileran Facebook Lite dalakoa. Hori, sare sozialei dagokienez. Sare sozialetako erabiltzaileak basari. Beste aukera bat, zuzeneko sarbideak erabiltzea, accesos directos, Googleen aplikazioa instalata izan beharrean badekot akzeso direkto dalakoa jarrita. Azken finean gauza berbera egingo duzue, baina aplikazioa instalata izan beharrean edo azkenean olako akzeso direkto izango duzue zeuen mugikorren pantailetan. Hau normalean gaur egun ja gitxitan erabiltzen da. Azken finean mobilak potente hauak direz, eta ez duzu olako zuzeneko sarbiderik behar. Hala ere, biltegi iratzez, justu basabiltzate, bai, kasauetan, bai. Beraz, zuzeneko sarbideak, accesos directos erabiltea. Alternatiba gehiago, SD, memoria txartela erostea, eta zeuen mugikorretan sartzea. Ondoren, zeuen mugikorretatik, zeuen mugikorren galeriatik argazkiak hartu eta mugikorrean sartu duzuen txartelean argiak gordetzea, argazkiak mugikorrean, aparatuan izan beharran, txartelan izatea. Askotan egin izan duguna, kable hartu eta geure mugikorreko argazkiak nun geure ordenagailu pertsonalean gordetzea. Geure mugikorra
usteko. Hori ere askotan egin dugu askok eta askok. Baita ere, ordenagailu edota pendrive, edota hori ikusten duzuen disko duro gogor batean geure informazio guztia. Eta lehen aipatu dizuedan lainora, hau da, zeuen informazioa lainora igo. Eta gomendio moduan, hala ere, gai hau, hurrengo hilabetean, patxadaz ikusiko dugu, hau da, mugikor berria erosi bai, zen mugikor erosi, pantalla, memoria, prozesadorea, itxaldi hau hurrengo hilabetean izango dugu. Hala ere, gaur egun mugikor berria erosi behar baduzue, gogoratu. Barruko memoria, zenbat gigako, eta baita ere, RAM memoria. Azken finean, ezaugarri asko dauzka telefonoak, baina gogoratu hauek, pantailan jarritakoak argi izan behar dituzue. Beraz, eta pizkanaka laburbilduz eta bukatuz, gogoratu, desinstalatu edo desgaitu desaktibar erabiltzen ez dituzuen aplikazioak. Deskarga karpeta ikuskatu begiratu izan ere askotan, karpeta horretan gauza askor geldi egoten dira, pilatu egiten dira, erabiliko ez dituzuen argazki, artxibo edo dana dalakoak. Argazki eta fitxategiak memoria txartelara mugitu, WhatsAppari dagokionez, mediako karpetan sartuta dagoen send karpeta begiratu, izan ere hor zeuek bidalitako argazkiak hor gelditu den dira bebai, biltegi hartuz, eta gogoratu WhatsAppen deskargaz automatikoz deritxon ajustea begiratu. Ea, zelan duzuen jakiteko, izan ere hori aktibatuta badeko zuen, WhatsAppen jasotzen dituzuen gauza guzti horiek pilatutan geldituko dira. Aplikazioaren katxe memoria ezagutu, hau da, zaborra, aplikazioen light bertsioak erabili, lainoa, la nube dalakoa, orgoian dekogun lainoa, fitxategiak, bai gure ordenagailu edo pendrive batean gorde, eta gogoratu, mugikor berria erosten baduzue, ezaugarriak ikuskatu, izan ere mugikor potentea erabiltzen baduzue, hau da, biltegiratze asko baduzkozue, orain arte hitz egindako gauza askoz ahaztu zaitezkete. Beraz gauza asko dira begitu behar direzenaz. Eskerrik asko gaur nigaz eta kafetaguneaz egon sarien guztioi. Gogoratu, aste honetan ere, ostegunean hitzaldi berbera daukagula, baina gazteleraz, eta gogoratu bai, gure berri izan nahi baduzue, kafetaguneak badekola bere web orrialdea, kafetagunea.eus, kafetaguneak ere badaukala bere bloga, kafetagunea.blog.euskadi.es, eta baita ere, Facebook, Xen, Instagram eta YouTubeen gaudela. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazuela. Egin klip eta aldatu txipa, eta hurren arte gaurkoz hori izan da guztia. Egun ona izan dezazuela. Laster arte, agur!